Ongi etorriak, mila esker interesagatik, konfiantzagatik, eta aipatu moduan, lehenengo zatian, hitzaldi formatu bat egingo dugu. Hor, lehenengo zati honetan, kokatuko dugu zer den haur eta gazte filosofia, Kio eta Gus eta bere gidaliburua munduaren aurrean harritzen, azalpen batzuk emango ditut horren inguruan, gero solasaldi txiki bat, zuen galderak, aipuak, partekatzeko tarte bat egingo dugu, eta bigarren zatia, tailer txiki bat egingo dugu, hori ez dugu grabatuko, intimitatea gordetzeko, eta hasiko naiz, zuen baimenarekin. Gero, badaukazue horpean, esku altxatzeko reakzionez jartzen duen horretan, esku altxatu dezakezue, galderak egiteko, edo zerbait ez bada ere ongi ulertu, galdetzeko. Eta, haur eta gazte filosofia hezkuntza proiektua, praktika filosofikoen adar bat da. Eta, orduan, emango dut kokapen bat, zer diren praktika filosofikoak, nola haur eta gazte filosofia hezkuntza proiektuan txertatzen den praktika filosofiko horren adar bat bezala, eta gero ja Kio eta Gusen inguruan hasiko gara hitz egiten. Praktika filosofikoak orain dela 50 bat urte filosofia munduaren barruan esparru berriak sortu dira, filosofiaren praktikarekin zerikusia dutenak. Egiten badugu atzera, filosofiaren historian, joaten bagara aintzinako Greziara, aintzinako Erromara, han teoria eta praktika filosofiaren alorrean ez zeuden banatuak eta bereiziak, ez zeuden bereiztuak. Filosofoek bizitzaren artea praktikatzen zuten. Nola bizitu, bizitza bat zentzua duena, egokia dena, zoriontasunarekin edo ongizatearekin, eta eskola ezberdinak zeuden, teoria lantzen zutenak, baina teoria hori praktika batekin elkartua zegoen, ez zegoen dualismorik, guazen esatera. Eta hitz egiten zutena horrela bizitzen zirelako, zen Sokrates bezala, adibidez, oso figura ezaguna zaigu Sokrates, berak esaten zituen gauzak horrela bizitzen zuen bere bizitza. Ez zuen alde batetik teoria bat egiten, eta bestetik praktika bat. Baina, erdiarotik aurrera ematen du historiaren filosofian hainbatetan, ez beti, alderdi teorikoa eta praktikoa bereizten joan dela, eta azken urteotan, filosofia mugimenduaren barruan, praktikarekin, hau da, alderdi teorikoa eta praktikoa, filosofia hori gure bizitzara aplikatzeko, daude adar ezberdinak. Horien artean, haur filosofia. Beste adar bata, elkarrizketa filosofikoak. Helduen artean, haurren artean, gazten artean, baina baita ere, elkarrizketa filosofikoak egiten dire espazio kulturaletan, formaletan, espazio kultural formaletan edo informaletan kafe filosofikoak daude. Baita ere, azken urte hauetan, geroz eta gehiago ezagutzen da, konsulta filosofikoa edo aholkularitza filosofikoa da. Joan ordez, psikologo batera, aukera daukagu, filosofo batekin gure autoezagutza prozesu bat egiteko. Eta baita ere, praktika filosofikoa joan da erakundeetara, enpresetara, hau da, kokapen batola oso modu azkarrean aipatuta eta esplikatua, eta haur eta gazte filosofia horren barruan kokatzen den, mugimendu garaikide honen barruan kokatzen den hezkuntza proiektu bat da. Hezkuntza sisteman egiten edo aplikatzen dena, baina baita ere, hezkuntza ez formalean, aisialdian eta beste espazio batzuetan. Zergatik, filosofia, disiplina edo ikasgai bat izateaz gain, filosofia giza dimentsio bat delako. Gure dimentsio bat da, ez da bakarrik ikasgai bat. Nori ez zaio interesatzen,
ongiaren inguruan gogoeta egitea. Gure bizitzarako gai garrantzitsuak lantzen dituelako ongia, justiziak, identitatea, heriotza, maitasuna, ez? Hainbat eta hainbat gai, logikotasuna, arrazoizkotasuna. Hainbat eta hainbat gai ditugu gure bizitzarentzat garrantzitsuak direnak. Orduan, dimentsio filosofikoa gurea da. Eta praktika filosofiko berri hauek hortik abiarazten dira ere, erantzunkizun berri bat emateko, nolabait filosofia berriro jendeari itzultzeko, gurea baita. Eta ze berezitasuna dauke haur eta gazte filosofia? Filosofatze hori, gogoeta egite hori nor bere buruz pentsatu, besteekin elkarrekin taldean pentsatzen dugun bitartean, aintzinean egiten zen hori, berriro egiten dugu, bakarra, adinaren arabera egokitzen direla gaiak. Eta metodologia filosofikoa adinari egokitzen dira eta baita ere umeen edo gazteen heltze prozesuari. Baina funtsean, berdina egiten dugu haur, gazte eta helduokin. Horrela, panorama, ez? Oso laburra, gero sar gaitezke galderetan eta bazuen intereseko gaiak fintzera. Baina gai filosofikoak horiek aipatuta utzi ditudanak lehen, hainbat gai daude, aurrekin landu daitezkenak. Askotan irakasleen formakuntza ematen dudanean aipatzen diate heriotzaren gaia, ez? Nola askotan tabu bat izaten den, eta haurrezkuntzan eta hortik aurrera izaten da gai bat oso garrantzitsua umeentzako horretaz solasten. Eta gero sartuko naiz pixka bat gehiago azaltzen ze metodologia filosofikoaz hitz egiten ari naizen. Aurrekari bat daukagu edo aintzindari bat, 80 eta 90 hamarkadan, Estatu Batuetan, haur eta gazte filosofia kurrikulum zabal bat, sakona, oso zorrotza, sortu zuena. Matthew Lipman eta baita ere Ann Sharp. Kurrikulum bat sortu zuten 3 urtetik 18 urtetara doana. Eta kio eta bus kurrikulum horren barruan dagoen programa bata. Orain euskal kulturara egokitu duguna eta euskal pedagogiara ere egokitu duguna. Eta zuen baimenarekin partekatuko dut pantaila, orain murgiltzeko pixka bat kio eta guz eta eleberri filosofikoan. Eta munduaren aurrean harritzen irakasleentzako gidaliburuan pixka bat murgiltzeko eta zoom hori lupa hor jartzeko. Momentutxo bat, konpartituko dut. Eta ikusten da, ezta? Bai? Bai. Mila esker. Zergatik euskaratu eta egokitu dugu Arizmendi ikastolak eta Nineu filosofia faktoria bezala material hau, esaten dizuedan bezala, Matthew Lipman eta Ann Sharpen IAPC kurrikuluma da, eta aitzindaria da, aurrekin filosofia praktikatzen. Eta aurrekin metodologia hori aurrera ateratzen, eta gai filosofikoak lantzen. Zergatik galderari, orain bai momentu bat oso pertsonala, hau da nire iritzia, nire esperientzia, nire ikuspuntua, esango dizuedana, zergatik lehenengo obra bat itzuli euskerara eta euskal pedagogiara. Zergatik kio eta guz eta ez beste hainbat material. Zeren gaur egun baditugu gazteleraz, inglesez eta beste hizkuntza batzuetan aurrentzako filosofia lantzeko ikasmaterialak.
niri iruditzen zait irakasleen formakuntzarako Lippmannen materialak metodologia ikasteko aukera oso sakona eta ona ematen digula. Horregatik, hainbat urteren ondoren, irakasleak esaten zidaten, ze interesgarria haur filosofia gelan lantzea, baina non daude ikasmaterialak edo liburuak, eta erantzuna zen, euskaraz ez daukagu ezerrez. Dena dago gazteleraz, edo inglesez, edo katalanez, eta zergatik hau metodologia filosofikoa oso ondo azalduta dagoelako. Eta eskola bat bezala izan daitekelako beste material batzuk, beste ikasmaterial batzuk metodologiaren alorrean ez dira horren sakonak, eta ez digute horren beste uzten formatzen honetan. Norentzat, Kio eta Gus eta haurrentzako eleberri filosofiko hau. Berez, lehen hezkuntzako bigarren ziklorako zuzenduta dago, baina nire esperientziaren arabera, hezkuntza ez formalean, aisialdian, edo gurasoak bagara, nik etxean esperimentuak egin ditut nire seme-alabekin, eta nik esango nuke baliogarria dela. Naiz eta material hau zuzenduta dagoen taldean lantzeko aurrekin, pentsamendu kritikoa, pentsamendu sortzailea, gai filosofikoak, nola galdera, nola itzuli eta egokitu dugun material hau. Esaten izan bezala, filosofia faktoria eta Arizmendi ikastolaren arteko elkarlan bata, eta argitaletxe askoren atea jo nuen orain dela 15 urte. Baina inoretzen ausartu itzulpen bat egitera, hain material handiarena. Irakaslearen liburua sakona da, lodia da, eta inoretzen ausartzen, azkenean, filosofia faktoria eta Arizmendi, pedagogia hori daukatena konfiantzaren pedagogiarekin, aman komunean gauza asko zeuden eta elkarlan hori sortu zen. Itzulpen eta egokitzapen hau egiteko, 3 bertsio izan ditugu kontuan, jatorrizko inglesezkoa, Lippmannena, katalana eta gaztelerazkoa. Beraz, inurri lan handia izan da. Zer kontatzen digu Kio eta Gus eleberriak? Neri pertsonalki ere, hau da, momentu pertsonala berriro, gustatzen zait bereziki, eleberri hau, Lippmannena, udako oporraldi batean dagoelako kokatua. Beste eleberri gehienak eskolan daukate kokapena gehien bat. Bino hau ematen da udako oporretan, aurren arteko istorio bat kontatzen du. Kio eta Gus. Kio, 7 urteko mutiko bata, eta bere arreba Sukik 16 urte ditu. Bere aita, Li deitzen da, eta joan behar du Japoniara negozio bidai batean, altzairuak saltzen omen ditu, eta Kio eta Gus, nola aita joan behar den Japoniara, gelditzen dira Aiton Amonen etxean, landa eremu batean, baserrian, uda pasatzera, eta Kioren bizilaguna Gus da. Gus neska itxua da, hau da, Kiok ikusten aldu, baina Gusek ezin du ikusi, ikusteko ez gaitasun bat dauka. Hor ematen dire gogoeta asko ikustearen eta ez ikustearen artean, planteatzen ditu eleberri honek gauza oso konkretuak, oso politak. Eta Lippmannek beti bere eleberri filosofikoetan, ze bere egitura, Lippmannen egitura, eta Han Sharpek lagundu zion hau sortzen, pentsatu zuen, aurrentzako eleberri filosofiko bat egingo dut, eta orduan 3tik 18 urteetara eleberri filosofikoak daude, adinka, gaika, batzutan gaiak ditugu, Kio eta Gus naturaren filosofia lantzen du, adibidez Harryren aurkikuntza logika, Lisa beste eleberri bat lantzen du etika, hau da, gaika lantzen ditu hainbat esparru filosofiarenak, eta
eleberrietan aurrentzat eta gazteentzat amuak ipintzen ditu. Pentsatzera eramaten gaituzten amuak. Eta eleberriko aurrak pertsonaiak beraien artean elkarrizketa filosofikoak dituzte, galdera ziztagarriak planteatzen dituzte, eta gai filosofiko batzutan sakonak agertzen dira, baina modu oso naturalean eta ludikoan aurkeztuta. Orduan, Kio eta Gus bizilagunak dira, elkar ezagutzen dute udan, eta abentura asko pasatzen dituzte elkarrekin, bere anai arrebak nerabeak dira, eta Kio eta Gus Aiton amonen etxean daude, eta Kioren Aitona itsas gizona da, baina oraintxe bertan landa eremuan dago. Orduan naturaren filosofia, zoologia, animaliak, aurkezten dire gai asko animalien inguruan, eta itsasoa eta landa eremua agertzen da gogoeta horien artean. Ze gai filosofiko, modu oso laburrean aipatuta, proposatzen dizkie aurrei Kio eta Gusek. Esan bezala, naturaren filosofia izan da, natura eta ingurumenari buruzko gaie. Ekologia, zoologia edo animali asko agertzen dira, hoien inguruan ikerkuntza proiektua proposatzen dira, landa eremua eta itsasoaren arteko bizipen hori, gero badago beste gaitegi bat, harremanak eta komunikazioa dena. Adiskidetasuna, lagunen arteko adiskidetasuna, baita ere familia harremanak. Nola harremantzen diren seme-alabak gurasoekin, edo ilobak eta jonamonak, generazio belaunaldi guztiak ze harremanak dituzten, eta batzutan ze zailtasunak sortzen aldiren hor. Beste gai oso garrantzitsu bat, zentzumenak dira. Zentzumen guztiak, eta bereziki ikusi ahal izatea eta ez ikusteari buruzkoa. Eta beste horren beste gaiak, heriotza, bizitza eta heriotza, sentimenduak eta emozioak, denbora, zenbakiak, hainbat eta hainbat gai daude, batzuk gehiago lantzen dira edo hartzen dute gogoetarako espazio gehiago eta beste batzuk gutxiago. Eta etortzen bagara gidaliburura, munduaren aurrean harritzen, Matthew Lipmanek hemen harridura hitza jartzen du eta praktikara eramaten du ere. Harridura eleberriaren barruan dauden kontzeptuetan aurkituko dugu eta oso espreski irakaslearen gidaliburuan lantzen den kontzeptu bat da. Harridura filosofiaren jatorria da. Eta harridura ere jaiotzen garenean eta txikia garenean aurrek duten berezko zerbait da barruan. Ez dugunean zerbait ezagutzen, zalantzak edo galderak etortzen zaizkigu horren inguruan, nahi dugulako ulertu, eta filosofiaren hasiera harridura horrekin hasten da. Sofos eta filosofos. Sofos aintzinako Grezian ziren jakintsuak, eta filosofoak ez zirenak jakintsuak, baina nahi zutenak deskubritu ez zutena ulertzen. Eta aurrak ere jaiotzen garenean dana da berria. Aurra garenean, dana da berria, eta orduan harridurak, goazen esatia, lotzen ditula, batzen ditula, filosofia eta aurrak. Eta harridura horretan, galderak egiten ditugu, nahi dugulako errealitatea ulertu, erantzunak bilatzen ditugu, eta filosofian oso garrantzitsua zentzua aurkitzea, ez? Zentzuaren aurkikuntzarekin harremantzen gara, bidaia horretan. Zergatik irakaslearen gidaliburua? Irakaslei filosofia gaien azalpenak ematen dizkielako. Lehen esan dizuet gauza oso pertsonal hori, niretzat IAPC kurrikuluma, Matthew Lipmanena,
interesgarria dela metodologia oso argia duelako. Eta gaiak, filosofia gaiak, azaldutak daude. Eleberrian aurkitzen ditugun kontzeptu filosofikoiek, eleberrian dauden kontzeptu filosofikoan, irakasleentzako gidan alditugu irakurri. Daude laburpenak eta gogoetak. Filosofiaren historian kontzeptu horrek zer nahi digu esan. Daude laburpen txikiak horren inguruan. Orduan, uste dut irakasleak janzten uzten gaituela, eta beste alderdia da metodologia. Nola egiten da hori? Ze galderak proposatu ditzazkegu elkarrizketa sustatzeko pentsamendu kritikoan, eta sortzailean, eta etikoan murgiltzeko. Metodologia interesgarri bat dauke. Eta egokitzapen honetan, eta euskaratze honetan, 2 atal berri daude, metodologiaren atal bat, eta artearen bidez pentsatu. Bukaeran, hemen irakutsiko dizuet, behar bada zuetako batzuk badaukazue etxean, baina bestela, bukaeran, badu proposamen bat, arte plastikoen bidez, pentsatzeko, musika klasikoa, arte plastikoak, argazkigintza eta film bat dauka ere, proposamen bezala eleberri hori lantzeko artearen bidez. Egokitzapen honetan, euskal kulturara egokitu dugu. Zergatik, 80. hamarkadako eleberri eta ikasmaterial bat delako, eta adibidez, momentu batian, pasarte batean, ulertzeko hau modu oso zehatz batean, ez? Esaten du, Kioren aitonak Abraham Lincolnen itxura dauka. Orduan, aurrek ezagutzen badute Abraham Lincoln, imaginatu dezakete ze itxura duen Kioren aitonak. Baina Euskal Herriko 2. zikloko, 3., 4. mailako aurrentzat hori oso urruti gelditzen da, eta kasu honetan adibidez, katalanek egindako itzulpena jarraitu dugu eta Kusto komandantea. Aldatu dugu, ez? Ze itsas gizona da, aitona, eta Kusto komandanteak askoz gertuagoa izan daiteke horretaz hitz egitea. Ez dugu esaten ere granja, esaten dugu baserria, animali granja batean bizi dire, baina hemen ekartzen dugu baserrira, horrelako izenak, lekuak eta bira horiek daude, ez? Euskal kulturara egokitutako material bata. Eta baita ere euskal pedagogiara, ze jatorrizko materialak bakarrik ditu elkarrizketa planak eta ariketak. Orduan egin duguna da, zatikatu, joan naiz zatiak egiten, eta gaur egun euskal pedagogia 21. mendekura gehiago egokitua dago. Orduan aurkituko dituzue, elkarrizketa filosofikoak, ariketak, Lippmannek dituen bezala, baina baita ere ikerkuntza proiektuak, literatura ariketak, jolasak edo ariketa ludikoak, Lippmannen daudenak, baina beste modu batean ordenatuak eta aurkeztuak, eta gero artearen bidez pentsatu gida ez dagoena jatorrian, eta sortu diodana egokitzapen honetan. Eta nola galdera? Nola egiten da hau? Nola egiten dugu aurrekin filosofia gelan? Edo praktika filosofiko hori nola ematen da? Modu ezberdinak daude, baliabide ezberdinak daude. Kio eta Gus baliabide horietako bata. Hau da, eleberri filosofiko bat erabiltzen aldugu, pasarte bat irakurketa sakon bat egin, eta horren ondoren, elkarrizketa, ariketak, eta hor hasten da praktika eta lanketa. Baina, izan daiteke, aurrekin praktika filosofiko hori egitea, galdera bat erabiliz bakarrik,
artearen bidez, bakarrik, modu asko daude eta baliabide bat baino gehiago. Kio eta guz da, baliabide bat. Baina, egokitzapen garaikide honetan, sartu dizkiogu baliabide gehiago, anitzagoa eta sakonagoa egiteko baita ere, artearen bidez, jolasen bidez, literaturaren bidez, oain berrantolatuta aurkituko duzue, modu anitzagoetan baliabideak eleberria bakarrik ez izatea, baizik eta baliabide gehiago edukitzeko. Baina, nola Kio eta guzekin, modu klasikoa, Lippmannek proposatzen duena, irakurketa pasarte baten irakurketa sakona egitea elkarrekin, txandaka irakurtzen dute aurrek, pasartearen lerro batzuk edo paragrafo bat, eta bukatzen denean irakurtzen, aurrak pentsatzen dute irakurritakoaz eta aipuak edo galderak sortu ditzakete. Nahi dizuet, erakutsi, eleberriaren zati bat ikusteko, errespetatu dugula nola duen Lippmannek, ez dakit ikusten den, baina baditu zenbakiak. Irakurketa egiteko zenbakiak daude paragrafoetan markatuak. Gero hoietaz, hitz egiteko eta hoien inguruan gogoeta egiteko. Oso ondo pentsatua dauka, ez? Nondik atera duzu galdera hori? Igual aur bati etortzen zaio galdera bat. Nondik atera duzu galdera hori? Paragrafo honetan irakurri dut, interpretatu dut, eta hortik etorri zainari burura, ez? Orduan irakurketa sakona, ondoren aurrek egin ditzakete galderak, galdera hoien inguruan elkarrizketa filosofiko bat abiarazten dugu, elkarrizketa filosofiko horrek baditu filosofiaren metodologiak, hori azaltzen dut, ze oain ez da momentua bestela luzatuko ginateke asko, baina elkarrizketa filosofiko hori ikasi behar dugun zerbaita, filosofiatik datorrelako. Eta hor daukagu, metodo helentikoa, metodo maieutikoa, ez? Aipatzearren batzuk. Hausnarketa horiek pentsamendu trebetasun batzuk lantzen dituzte. Hori dena, denbora gehiagorekin azaldu behar den zerbait da, baina ariak uzten ditut hemen. Nola pizten den pentsamendu kritiko hori, sortzaile hori eta etiko hori, baditu bere, aintzinatik, orain dela 2005 urtetik datozen metodologia filosofikoak. Eta ikerkuntza komunitate bat sortzen da, denon artean. Kio eta Gutzek bereziki arrazoiketa edo arrazonamendua lantzen du, inferentzia induktiboa eta deduktiboa. Eta Matthew Lippmannek nola ulertzen du bera pentsamendu kritikoa. Berak esaten du, izaki integralak gara, ez doa alde batetik gure pentsamenduak, bestetik gure emozioak, bestetik gure gorputza, ez? Izaki integralak gara. Eta hau da bere liburu batean dagoen las dimensiones transactivas del pensamiento. Hau da, pentsamenduak dimentsio asko ditula, bat baino gehiago, eta elkarren artean harremantzen dira. Orduan pentsamendu kritikoa edo autonomoa daukagu norbere kabuz pentsatzea, bakarra metodologia honekin ere egiten dugu taldean pentsatzea. Ze taldean pentsatzen dugunean, besteak esaten duena erronka bat da niretzako, behar bada kontrako argumentu bat egiten dit, eta nik alde horretatik ez dut ikusi gaia, eta berriro berpentsatzen dut besteak esan didan horrekin, nik pentsatzen duena aurretik nire esperientziari lotuta zegoena, ez? Orduan hor dago pentsamendu kritikoa. Beste dimentsio bat horrena, pentsamendu konplexo honena da, sormena, ahalmen sortzailea.
ideia berriak etortzea, hasieran ez zeudenak. Eta hori gero eraman daiteke ere gauzetara, behar bada, elkarrizketa baten ondoren kolas bat egitera goaz, eta plasmatzen ditugu ideia horiek arte ariketa baten bidez. Eta hirugarren konponente bat, berak esaten du care thinking. Gazteleraz itzuli da pensamiento cuidadoso bezala. Eta ditugu arazoak esateko zer den nola azaldu kontzeptu bakar batekin hau. Gutako asko esaten dugu, bueno, pentsamendu zaintzaile horrek zer esan nahi du. Zaintza dauka alderdi bat afektua duenak, ez? Bestea empatikoki. Bestearekin empatikoa naiz, entzun behar dut elkarrizketa besteak zer esaten duen. Zaintza horrek badu alderdi afektibo bat, baina baita ere etiko bat, balio etiko batzuk daude hor. Apaltasuna, nik ez dakiten, besteek zerbait esan diezadakete, nik ez nuena kontemplatzen momentu batian. Baina baita ere ausardia izan behar dut, nik pentsatzen dudana besteei komunikatzeko. Eta berdintasun bat dago, ideiak botatzen ditugunean, elkarrekin pentsatzeko, berdintasunean gaude eta ideia horiek baloratuko eta pentsatuko ditugu denon artean, konfiantza beste balio bat. Orduan, zaintzaile horretan, nahi du esan, esperientzia hau ez dugula edozein modutara egiten. Pentsamendu kritiko eta sortzaile hori etika baten bidez praktikatzen dugula. Ez da zerbait teorikoa, baizik eta etika hori praktikatzen dugula hau egiten dugun bitartean. Eta balio batzuk ditu. Eta bukatzeko, nahiago dudalako nik isildu eta zuen galderak entzun eta ze alderdietan nahi dezuten sakondu. Aipu bat, metodologian ipini nuena, irakaslearen gidaliburuan daukazue aipu hau, Lippmannek esaten digu, aurrak filosofikoki pentsatzera animatzea ez da lan erreza irakaslearentzat. Teknika baino gehiago, hau da metodologia bat dago, baino teknika baino gehiago nolabait arte bat delako. Elkarrekin pentsatzen dugulako, sentitzen dugulako, nork ez du sentitu noizbait, norbaitek esandako zerbaitek neri emozionalitate bat pizten didala, ez? Horregatik, pentsamendu konplexua da dena batera. Gure izaki osoa dago inplikatua hor. Orduan ez da teknika bat, naiz eta teknika bat dagoen errezten dugunean elkarrizketa filosofikoa, baino haratago doa. Arte bata eta gutako danok daukagu filosofia bat. Bizitza filosofia bat daukagu. Ikusi nuen egun hauetan, RAE hiztegian, ez? Gaztelerazko RAE, eta esaten zuen definizio horietako bata, pertsona bakoitzak pentsatzeko edo gauzak ikusteko duen modua. Filosofia giza dimentsioa den horretan, ez da bakarrik ikasgai bat, disiplina bat, unibertsitate ikasgai bat, baizik eta gutako bakoitzak daukagula filosofia pentsamolde bat edo bizi filosofia bat. Gu daukagu, norberak dauka bere filosofia. Batzutan ez da hain agerian. Ez dago hain agerian. Gauza batzuk badakizkigu, baina beste batzuk modu inkontzientean gelditzen dire hor. Eta konsulta filosofikoak, adibidez, nik ere emate ditut konsulta filosofikoak, hori da konsulta filosofikoaren muina. Kontziente egitea eta autoezagutza bat egitea, prozesu bat egitea, nor bere filosofia hori azaleratzeko. Eta aurrekin ere nolabait horrelako zerbait. Aur bakoitzak dagoen etaparen arabera daukan bizi filosofia partekatuko duelako besteekin. Matthew Lippmannek ez du esate, baina honi 20 urteren ondoren esan dezaket orain horrela lantzen dut eta kontzientzia hori dut.
pentsamenduen dimentsio horretan daukagula kritikotasunaren dimentsioa, sortzaile ez, pentsamendu sortzailea sormenaren dimentsioa, care thinking horretan etikaren dimentsioa, afektuen dimentsioa, zaintzaren dimentsioa, eta laugarren bat aipatuko nukeni dela barnekotasuna. Zeren filosofiak ematen digu norbera bere burua ezagutzeko aukera. Eta barnekotasunaren dimentsio bat ere dauke horrek. Hori konturatzen joan naiz urteak pasa ahala. Eta nire aldetik, oneraino. Orain, zuen txanda. Galderak, iradokizunak, gogoerak, bai. Nik badakat galdera bat, zuk aipatzen zenuenean pentsamendu, momentu baten esan duzu, pentsamendu kritiko, sortzaile eta etikoa. Etikoa da, berak deitzen duna zaintzailea. Bai. Vale. Nola, bai, berak esaten du care thinking, ez? Gazteleaz. Pensamiento cuidadoso, baino zaintza horrek badu alderdi etiko bat eta badu alderdi afektibo bat. Eta nik esango nuke, ez du esaten Lippmannek, gorputzaren alderdi bat inplikatua dagoela hemen ere. Elkarrizketa filosofikoak errazten ditugunean, ez da bakarrik hitza. Irakurri bar ditugu aurren eta gazteen gorputzak ere. Ze gure komunikazioaren 75% gorputza eta hots tonua da. Eta gainontzeko beste zati txikia, hitzak eta kontzeptuak. Eta Lippmannek bai esaten du, oso arreta handia jarri behar dugula gorputzak irakurtzen. Baina ez du esaten, hau nik esango nuke, zaintzaile horretan edo care thinking horretan sartuko nituzkela alderdi afektiboa, etikoa eta baita ere gorputzaren alderdi hori. Eta oso polita da nola ikusten duen berak, ze 80. hamarkadan ja esaten zigun izaki integrala garela. Egiten dugunean praktika filosofikoa ez doala bakarrik alderdi kognitiboa. Eta aurrekin edo gazteekin lan egiten badugu hori argi edukitza uste dut, gauzak oso argi uzten dizkigula, nondik egiten dugun zerbait, ez? Adibidez heriotzaz hitz egiten dugunean, batzutan ez da erraza. Depende nola egiten dugun hori. Emozionalitate bat ari garelako mahai gainean jartzen. Behar bada, 6 urteko haur bati, orain dela 3 aste amona edo aitona hil zaio. Eta familian daude horren digestioa egiten, orduan, zein da nere esperientzia? Depende ze gai lantzen ditugun, nola giza dimentsio baten filosofia, batzutan aurrak sentitzen dutena kontatuko dute ere. Momentu horretan sentitzen diren bezala. Orduan alderdi bat kognitiboa da, baino beste bat barnekotasunarena, gaiaren arabera, eta emoziozkoa, ez? Ez dakit erantzuten dudan zure galdera. Bai, eskerrik asko. Gauza gehiago. Bai, Eide, aurrera. Audioa ipini. Bai, material hau, esan ez du LH-ko bigarren ziklorako. Nerabentarako edo zerbait badau? Ze galdera ona. Euskera. Dena azten da HH, LH. Eta gero DBH da, bueno, a ber. Lippmannek badu 18 urte arte. Gure erronka da euskeraz material eta ikasliburuak falta ditugula. Hori da gure erronka, orduan gauza asko daude egiteko. Baina gazteleraz badaude. Ditu Lippmannek, baditu ere Oscar Brenifier, gauza horiek guztiak ikastaroetan azaltzen ditut. Hor ikusiko dezute web orrian, pentsatzen ikasi eta izaten ikasi ikastaroa 20 ordukoan, hor bai ematen ditut zehaztapen eta nola egin dezakegun ditugun materialekin gelara eramateko
edo seme-alaba baldin baitugu etxera, zeintzu diren egokiago etxerako, edo aisialdirako, edo hezkuntza sistemarako. Orduan ez ditugu oraindik euskaratuak nerabentzat. Materialak badire baino, gauza asko egiteko ditugu denon artean. Gauza gehiago, etortzen zaizkizuenak. Nahi dituzuena jakin, galdetu, zerbaitek arreta ditu badizue. Bai, egitaragoa zenbat luzatzen da? Zenbat egunetako, edo zenbat ordutakoa da? Igual komentatu zuta? Bai. Aurrezkuntzan, baina ez da aurrezkuntzarako material bat, nik komentatzen dut ordu erdi. Aurrezkuntzan praktika filosofikoa egitea aurrekin ordu erdi, oso emozionatua baldin bagaude, 45 minutu. Eta lehen hezkuntzatik aurrera ordu beteko saioak. Ordu beteko saioak. Interesgarriena da, behintzat ordu bat izatea hezkuntza sisteman. Ordu bateko, astean behintzat. Batzutan ezin da, leku batzutan egiten da tutoretza orduan. Eta erabiltzen badugu kio eta guz, irakurketak eramaten digu zati bat irakurtzea elkarrekin. Eta gero galderak egitea edo ikustea zertaz nahi dugun ikertu beste zati bat. Eta gero sartzen gara material horretan, ikertzen kontzeptuetaz eta aurrei interesatu zaien horretaz eta joaten zaigu saioa berehala. Orduan, planteatu dugu ikasmaterial hau 2 urtetarako. Lehen hezkuntzako 3. eta 4. maila. Planteatu dugu horrela, 2 urtetan egin daiteken materiala dela. Zergatik? Ez dakizuen esperientzian, baina hezkuntza sistema hainbeste ikasgai eta hainbeste konpromezu eta beti falta da denbora gauzak egiteko. Orduan planteatu dugu horregatik, ez? Baina zerikusia dauka nola dagoen egituratua hezkuntza gaur egun, baina ez du zergatik horrela izan behar, hau da bakarri proposamen bat. Errealitateen arabera egokitu eta egin daiteke beste modu batera. Ez dakiz zerbait uzten dudan hor Jurgi edo ondo. Gehiago. Irene? Eizo, zer baino lehen miren, mila esker zuri eta argitaletzeko zelako lana egin duzuen, eta ze beharrezkoa den. Ze ondo. Begitu, nirea da oso galdera konkretu bat, ze nik egiten dut lan 2. hezkuntzan, orduan, baina gauza asko oraindik dauzkat lotu gabe, ez? Ikusi dut gidaliburuan, hori, daudela Lippmannen gidaliburuetan bezala, ariketa batzuk pentsamendu trebetasunak lantzeko, ezta? Adibidez, hemen daukat aurrean, aldaraketak zehatzak, zehaztu gabeak, ikusti dut analogiak eta jakin nahiko nuke, zuk nola egiten duzun hori, zenik batzutan ez dakit oso ondo zer den honena, olako ariketak egitea, elkarrizketa baino lehen, irakurketaren ondoren, edo amaieran ja behin eukidugunean elkarrizketa, batzutan ez dakit noiz kokatu. Ulertzen? Bai. Bai. Gehienetan nire esperientziakin ere egiten dut gaia lehenan gongi jorratu, zentzua bilatu gai horri, ez beraiek zentzua aurkitzea gai horri, eta ondoren ariketa bezala lantzen baduzu, ez? Nola Lippmannek esaten du, ariketa filosofikoak. Orduan nik horiek bukaeran landuko nituzke.
baina pentsamendu trebetasunak ere landu ditzakegu elkarrizketan, galderen bitartez. Galderak egiten ditugunean, baita ere, horretan sakondu dezakegu. Hau da, baldin baduzu burutan, pentsamendu trebetasun konkretu bat landu nahi duzula, adibidez, pentsamendu analogikoa. Ez? Ba hori ere, landu daiteke elkarrizketaren baitan, pentsamendu analogikoak lantzen dituzten galderak egiten aurrei edo gazteei. Eta aparte, ariketa sakonago bat bezala elkarrizketaren ondoren. Eta okurritzen zait, noizbait ere egin daiteke aurretik. Nahi baldin baduzu sorpresa moduan egin, ez? Bagoazen egite ariketa bat, ea zer gertatzen den, honekin, eta gero egiten dugu irakurketa. Eta irakurketak sakonduko du hasierako ariketa horretan. Baina sorpresa bat moduan, ez? Esperimentu bat moduan. Goazen ikustea honek nola funtzionatzen duen, eta gero ematen diogu lurra. Edo ez, jartzen diogu sustentua. Edo alderantziz, lehenengo sustentua ipini eta gero sakondu ja horretan, behin zentzua bilatu ondoren. Bai, ados. Egin daitezke, ez? Bueno, esango dizuet, Irene, zure galderaren harira, Matthew Lipman da laberinto bat. Laberinto bat, eta itzultzea eta egokitzea materiala hau eraman dit 4 urte inurri lana, eta izan da eromen bat. Oso sakona da, eta anitza, eta aukera asko ematen dizkigu, Irenek esaten digun bezala, nola egingo dut hau. Badago modu bat egitekoa, klasikoa, baina hori ere desmontatzeko aukera daukagu eta beste bide batzuk egiteko. Hain anitza da, egin dezakegula bide ezberdinak markatutako bidearen ondoren ere bai. Orduan, igual hemen ari gara txinatarrez hitz egiten Irene eta biok, baina pentsamendu trebetasunak, zer dira pentsamendu trebetasunak? Gure pentsatzeko moduaren zutabeak. Hoietako bat, hautemate trebetasuna da. Ikusi, usaindu, zentzumen guztiak, hor daude, gero daukagu arrazoik eta trebetasuna, eta arrazoik eta trebetasunaren barruan ditugu beste trebetasun asko, eta ikerketa trebetasuna, itzulpen trebetasuna, horiek guztiak horregatik formakuntza ezinbestekoa da. Filosofiatik baldin bagatoz, praktika filosofikoa inoiz ez dugu ikasi egiten unibertsitatean. Eta baldin bagatoz, hezkuntza mundutik filosofiaz jantzi behar gara. Beraz, ezinbestekoa da nire esperientzian behintzat, nik filosofia ikasi nuen, gero aurrezkuntza egin nuen, eta ezinbestekoa izan zait formakuntza urte asko ematea, eta jarraitzen dut horretan, bi alde hauetatik etorrita ere. Orduan, hainbat gauza metodologian oso sakonak dira. Eta, hau Ireneren galderarekin bat dator gogoeta. Kontzeptu asko daude hor, landu beharrekoak lehenengo gu, aurren bidelagun izateko prozesu honetan, ez?